Grabatzen ari garen unean, gaueko 11ak puntu-puntuan diren honetan, Paris Saint-Germainek eta Atletico Madrilek txapeldunen ligako liga faseko laugarren jardunaldian jokatu duten norgehiagokaren analisia egingo dugu. Garaipena Atletico Madrilentzat izan da, bat eta biko emaitzarekin, eta honen bestez, Simeonerenek aurrekoan eh, Lilen aurka sartutako arantza ateratzeko beta izan dute gaurkoan. Galdetzen didatenean zergatikan jendeari futbola interesatzen zaion, zergatikan jendeak futbola ikusten duen, gaurkoa izan da horren adibide nagusietako bat, ez? Paris Saint-Germainekian norgehiagoka guztia dominatzen eman du, estadistikek ere horixe diote, Paris Saint-Germainek euneko 72ko baloiaren jabetza izan du, Atletico Madrilek euneko 28 izan duen bitartean, eta hala ere koltsoneroek garaipena eskuratu dute, ezta. Gogoratuko dugu batetik Paris Saint-Germainek joan den egunean Frantziako ligan lehen bat eta gutxi irabazi ziela, eta Atletico Madrilek berriz Las Palmasi irabazi zion 2-0 emaitzarekin. Hamaikakoak errepasatuko ditugu, Luis Enrique 4-3-3ko sistemarekin irten da, Donnarumma izan da ATP-an, lauko lerroan eskuinaldetik Hakimi, ezkerraldetik Nuno Mendes eta Patxo eta Marquinhos atzealdearen erdialdean, Joao Neves izan da euskarri moduan, Zaire Emerik eta Bitinak lagundu diote, eta goian eskuinaldetik Usman Dembele, ezkerraldetik Barkola, eta goian edo bederatzi faltsu moduan Marco Asensio aritu da. Atletico Madrid berriz, lau-biko sistemarekin irten da, 4-3-3ko sistemarekin ere irten dela esan daiteke, Txolo Simeone, Jano Black izan da ATP-an, lauko lerroan eskuinaldetik Nahuel Molina, ezkerraldetik Javi Galan, Lenglet eta Bitzel atzealdearen erdialdean, zelai erdia osatu dute Barriosek, Depolek eta Galagerrek, eta goian Juliano izan da eskuinaldetik, Julian Alvarez ezkerrerantz botata ibili da, eta Antoine Griezmann izan da erreferentzia nagusia. Partida hasieratik ikusi dira bai Luis Enriqueren eta bai Txolo Simeoneren jokoaren desberdintasunak. Batetik Luis Enriqueren taldeari baloia izatea gustatzen zaio, batez ere zelai erdian eta jokoa kontrolatzea, areara egia da, vertikalki iristea gustatzen zaiela, batez ere dituzten jokalariak ezaugarri horiek dituztelako, azken finean Barkola eta Dembelek jokatzen dute hegaletan, horrekin nik uste dena esan dagoela, biak alabiak bat-baten aurkako buruz-buruko horietan espezialistak dira, kalitate handiko jokalariak, abiadura handikoak, baloiarekin edo zer egin dezaketenak izan, kanporaka izan, barneraka arean sartzeko ere erraztasun handia dutenak, baina batez ere Usman Dembeleri azken metro horietan, falta zaio apur bat zehaztasun hori, eta gaurkoan ere hori nabaritu du Paris Saint-Germainek. Hala ere, hasieratik hasi dira Luis Enriquerenak jaun eta jabe izaten, eta oso azkar aurreratu dira lehen zatian, kasu honetan akatzen nabarmen xamar bat egin du Gallagher, uste dut izan dela Gallagherrek, eta Usman Dembeleri eman dio baloia, eta Usman Dembelek jaurti, Oblakek aldaratzea, eta Zer Emerik jokalari gazteak bat eta utzekoa ipini du markagailuan. Behar bada, Atletico Madrilen jokoa eta ikusita erabakirik onena, eta gaurkoaren ostean ikusiko dugu, gaur irabazi egin dute, eta behar bada Simeonek konfiatzen jarraituko du, baina iruditzen zait bosteko lerroarekin askoz ere hobeto jokatzen duela. Hau da, 5-3-2ko sistemarekin jokatzen duenean Atletico Madrilek azkenean hor erdiko atzelari bat gehiago dauka, eta bere jokoa egiteko eta apur bat entrenatzen duten hori egiteko ere erosotasun handiagoa dutela esan daiteke, eta ez dituzte hainbeste zulo uzten. Gaurkoan Paris Saint-Germainen ikusi da, esan dugu behin eta berriz, zehaztasun falta handia eduki du Paris Saint-Germainek, baina aukera ugari izan ditu, ugari, mota guztietakoak, kontraerasoetan harrapatutakoak, batez ere Atletico Madrili asko kostatu zaio bat baloia atzetikan ateratzea, eta hori
behar bada beste aurrelari baten aldeko apustua egiteak ekarri dio Simeoneri, ez hau da, Giuliano sartu du, semea, hegaletik, erasoan, eskuinalde horretatik, eta atzelari bat kendu du. Eta atzelari hori kentzeak askotan ekar diezazukena da gero baloi bat galtzen duzunean edo Paris Saint-Germain bezalako talde bat kontraerasoan irteten denean, arriskua are handiagoa izatea, eta horixe gertatu da, baina berehala erreakzionatu du Atletico Madrilek, 18. minutuan hain zuzen ere, kasu honetan Patxok egin du akats nabarmen xamarra, eta Nahuel Molinari iritsi zaio aldaratzea, errebote baten ostean, eskuan eman diola esan daiteke, sorbaldan inguru horretan, barrean egon dira behin eta berriz begiratzen, azkenerako epaileak sorbaldan eman diola interpretatu du, eta 18. minutuan Nahuel Molinak bikain gainera ezkerrez, ederki gainditu du Donnarumaren atea. Oso kritikatua izaten ari da Nahuel Molina denboraldi honetan, egia da eskuinalde horretan konfidantza handiena behar bada ematen duen jokalaria ez dela, erasoan gehiago parte hartu ohi du, erdiraketak eta ongi egiten ditu, baina atzealdean esaten dugun bezala asko geratzen zaio, erasoan ere erdiraketak bai ongi, baina kamu xamar ikusten dugu ez da asko iristen, baina gaurkoan gol horrekin nik uste jada apur bat zalegoak edo barkatuko diola. Nahuel Molinaren golaren ostean Atletico Madrid ohikoa den moduan atzealdean sartu da, Paris Saint-Germaini eman dio baloia, eta kontraerasoetan Julian eta Giuliano ateratzeko fedearekin, hortxe ibili dira Simeonerenak, eta Paris Saint-Germainek berriz ongi mugitu du baloia, baina Oblaken areara asko iritsi gabe. Ousmane Dembele izan da esango nuke gehien saiatu dena, Barkolaren inguruan zer esanez, sekulako jokalaria da, jada Paris Saint-Germainen oraina ere bada, naiz eta oraindik jokalari gaztea den, baina Paris Saint-Germainen oraina bada Barkola, eta gaurkoan ere erakutsi du zenolako gaitasuna duen Nahuel Molinari erabat burua usteak sortu dizkio hegal horretatik, eta gero behar bada gaur Paris Saint-Germaini falta izan zaiona zelai erdiko jokalari horiek gehiago iristea, ez? Arraf oso erasokor ikusi dugu, baina Nuno Mendesi behar bada falta izan zaio, ez? Erako sokortasun gehiago, eta Atletico Madrilen planteamenduan denarekin eraso egitea eskatzen dizu, horretara eramaten zaituzte, eta horretan ez dira saiatu. Arrafek bai izan ditu gainera aukera batzuk, Dembelek ere, gero zelai erdian Bitina, Zeremeri, Zeremeri ongi ibili da, nik uste itzaltzen joan dela pixkanaka, Joao Neves ere saiatu da pare bat aldiz, baina ez da inbeste area ertzera edo areara erasoan laguntzera iritsi, kontu hortxe izan da lehen zatiaren amaiera, horrelaxe amaitu da, eta bigarren zatian, lehen zatian bezala, ez? Paris Saint-Germain oso nagusi, Atletico Madrid tarteka kontraerasoetan eta abar, eta 60. minutuan iritsi dira aldaketak, esan dugu Zeremeri pixkanaka itzaltzen joan dela, esango nuke gainera nabarmen xamar, eta 60. minutuan Simeonek aldaketa hirukoitza egin du. Javi Galan, Rodrigo de Paul eta Giuliano kendu ditu. Javi Galanek partida ona egin du, ez da orain artean ez du asko jokatu, baina pixkanaka ari da kontatzen Simeonerekin. Gaurkoan ez da behar bada Atleticorentzat erasoan gehien aritzeko norgehiagoka izan, askoz ere gehiago izan da atzealdean sendo aritzekoa, eta Javi Galanek hori ongi bete duela esan daiteke. Rodrigo de Paul, egia esan gaurkoan nahiko makal ikusi dugu argentinarra, zelai erdi horretan Bitinaren, Joao Nevesen eta Zeremeriren nagusitasunari ia ezin aurre egin, borroka guztia galtzen zituen argentinarrak, horrez gainia ia bere akats baten ondorioz Atletikori ere gol bat sartu diote,
eta gaurkoa benetan azteko moduko gaua Rodrigo de Polentzat, eta azkenik Giuliano Simeoneren semea, Giuliano Simeone, hor eskuinaldetik, kontraerasoetan eta ateratzen fin aritu da, pare bat jokaldi eder egin ditu, baina orokorrean oraindik ere geratzen zaio Atletico Madrid bezalako talde batean asentatzeko, baina bide honetik doan jokalaria. Eta Reinildo Koke eta Rikelme atera dira, Reinildoren orgeiagoka ona izan da, batez ere gol bat salbatu du, eta hori gauza hori oso garrantzitsua izan da Atletico Madriden garaipenean, Barkolaren erdiraketan Dembele bakarrik baitzegoen, eta Reinildok txilenaz atera du, Koke nahiko desagertuta ikusi dugu, horre Atletikoren, Atletikok baloia ez zuen ez, zelai erdi horretan Kokeren figura apur bat gehiago defenditzera, eskaini da ez, eta Rikelme, Rikelmerekin atzealdea sendotu nahi zuen, atzealdean sendoago aritu, eta pare bai jokaldi hor izan ditu, asko zera sokorrago aritu da atzealdean baina egia Reinildorekin ere hor atzealdean Bitzel eta Lengletekin bosteko lerro hori osatzeko beta izan duela, Rikelme eta Nahuel Molina egaletan zirela, eta hor Paris Saint-Germainek bazirudien, pixka bat, edo Paris Saint-Germaini pixka bat gehiago kostatuko zitzaiola zuloak bilatzea, baina guztiz aurkakoa izan da, kontraerasoetan eta bizi irteten ziren bakoitzean ia beti aurkitzen zituzten zuloak kanpotikan eta erdiratzen, eta baina inongo arrakastari gabe. Eta 77. minutuan Joao Neves eta Marco Asensio kendu ditu. Joao Neves esango nuke goitik behera joan dela, hasieran oso parte hartzaile ikusi dugu, batez ere Paris Saint-Germainek baloia eduki nahi zuen une horietan zelai erdian, eta oso ongi banatu du jokoa Joao Nevesek, bera izan da apur bat iparrorratza Bitinarekin batera, Zeremeri apur bat aurreratuago zegoela, jaurtik eta bat edo beste egin du, inongo arrakastari gabe joan dena, baina orokorrean Joao Nevesek bete duela esan daiteke, eta Paris Saint-Germainentzat gainera fitxaketa oso ona izan da. Eta bestalde Marco Asensio, Marco Asensio hori aspaldian gertatzen zaio ez, gainera hor bere postua ez den leku batean eta oso desagertuta erabaten lurrinduta ikusi dugu Asensio, ezin jokoan parte hartu, ezin baloi garbi bat jaso jaurtitzeko, areatikan kanpo ere bokazio gutxirekin, eta erabat desagertuta. Eta Fabian eta Kangin li atera dira apur bat, Fabianekin zelai erdiko jokalariak areako jokaldi horietara iristea nahi izan du Luis Enrikek, Kangin lirekin ere erdi puntan jokatzen duen jokalariarekin, baina errealitatea izan da arean ez direla inbeste sartu, egia da Kangin lirekin erdiraketen kalitatea eta hobetu dela, eta hor apur bat paseak eta areara emateko eta Dembele eta Barkola erneago egoteko Kangin liren sarrera ezinbestekoa izan dela, baina inongo arrakastari gabe hauek ere, eta Atletikon Julian Alvarez eta oso garrantzitsua izan den Angel Correa atera da, Julian gaurkoan nahiko desagertuta, egia da hor egalean ez dela oso eroso moldatzen Julian Alvarez, eta Correarekin egia da, hasiera batean ez dela partida aldatu, baina gero esango dugu zer gertatu den. 73. minutuan Zeremeri kendu du, Kolo Muani ateratzeko, Zeremeri, hor nahiko betik gora joan da, ez? Egia da iruditzen zait, ez dagoela behar bezain ongi baloratua, gaztea da oraindik 19 urte besterik ez ditu, baina ja da Paris Saint-Germainen badira pare bat urte edo leku bat egina duela, eta Kolo Muani berekin berriz partida irabaztera irten da Luis Enrique, erabat nagusi zen eta hori errematatu egin nahi zuen, baina futbola da eta tarteka ez ustekoak ere gertatzen dira. 78. minutuan jada Simeone esango nuke berdinketa sinatzen zuela, eta Lino atera du Gallagherren ordez, Gallagherren partida nahiko eskasa izan da, ez? Zelai erdian ez dio ia sakontasunik eman Atletico Madridi, golean ere galera berea da,
apur bat azteko gaua gaurkoa Gallagherrentzat, egia da baloi batzuk ukitu dituela, baina arrakasta handirik gabe, eta Linorekin berriz, lortu du, ez, atzealdean sendo aritzea, eta gero saria ere lortu du. Eta pixkanaka Paris Saint-Germainek bazirudienean norgehiagoka irabaziko zuela, Arrafek sekulako bi aukera izan ditu, Oblak gaurkoan izarra izan da Atletico Madrilentzat, sekulako bi baloi atera ditu, Reinildo ere, eta 80. minutuan Dembele kendu due ateratzeko, eta Larrutik ordaintzen da batzuetan barkatzea, Dembele gaurkoan barkatu du, eta ondorioz duek azken minutuak jokatu ditu, eta bazirudienean Arrafen aukera baten ostean, ara non kontraerasoa iritsi Antoine Griezmann geratu eginda, ze jokalari inteligentea den Antoine Griezmann, alako momentuetan ikusten da jokalari baten kalitatea, inteligentea da, esperientzia handikoa, ikusi du nola korrea bigarren lerrotik iritsi den, baloia eman dio, eta ja da Paris Saint-Germaineko atzealdea utxia zegoenean, Angel Correak Donnarumaren atea gainditu eta Atletico Madrilik garaipena eman dio. Ia esan garaipen epikoa lortu dute gaurkoan koltsoneroek, Paris Saint-Germain askoz ere gehiago izan da, baina futbolean golek balio dute eta emaitza hauxe izan da. Paris Saint-Germainek behin sareratu du baloia, Atletico Madrilek bitan, eta honen bestez Paris Saint-Germain une honetan 25. postuan txapeldunen ligatik kanpo geratuko litzateke, berazune kritikoan dira Luis Enrikerenak, eta egutegi zaila dute. Atletico de Madrilek berriz arnas apur bat bederen hartu du, eta une honetan 23. postuan 6 punturekin kokatu dira. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango zuen, bitartean ongi izan, agur.